Lunes Lilas Iruñako kolektibo feminista 84 izar omendu ditu 2024an feminizidioaren biktima izan zirenak. Kolektiboa gurasoek hildako 9 adingaben heriotzak ere gogorazten ditu. EH Bilduko bekuntzak proposatu dizkio Nafarroko Osasun Foru Legearen aurre proiektuari. Esnaula kontseilariak planetarioko sutea deitoratu du eta zonaldeko gune dinamizatzaile bihurtzeko aukera gisa ikustearen alde agertu da. Gripearen intzidentzia gora egiten jarraitzen du Nafarroan eta Osasun Departamentuak larrialdi zerbitzuen erabilera arduratsua eskatu du. Abejeras, Serafino Labe eta San Juan Bosko kaletako berrurbanizatze eta asfaltatze lanei esker 30 aparkaleku plaza berri sortu dira kendutako plazako ordezteko. Erreginaren aldapa berrurbanizatzeari esker 2 noranzko bidegorri bat sortuko da. Juan 23. plazarekin eta Gipuzko etorbidearekin bat egiten duena. Kalea ez da etxea lelopean, negu betean inork ez dezala kalean lorik egin aldarrikatu dute. Denak etxean janariz gainezka zegoen mahai baten inguruan, barre algaraka bere persona maitenekin egotearen biluztasunean eta algaran. Baina haiek ez zeuden gabonetan, eta batzuek plater aulki edo besarkada bat gutxiagorekin jasan zituzten haien gabeziak. Astelen Lilak, Lunes Lilak taldeak omenaldi egin zien Gaztelu plazan 2024an indarkeria matxistaren ondorioz hildako 94 emakumei eta gurasoek hildako 9 adingabei. Memoriala da eta 6 urte daramatzate bertan lanean. Ordutik Foru Erkidegoko oroitzapen kolektiboen grabatuta geratzen diren 1200 izar baino gehiagoren izenak jasotzen ditu. Badirudi izendatzen ez dena ez dela existitzen, beraz gure helburua da hoiek guztiak oroimenean betiko geratzea. Zenbaki hauek onartezina dira, gizarte bezala zer egiten ari garen gaizki pentsatu behar dugu, hausnartu zuen Carmen Etxeberria Lunes Lila kolektiboko presidenteak. Biktima bakoitzari galaxiako izarrak deitu zioten eta isilik oihukatzen dute krimen matxisten bidegabekerien lekuko gisa hemen jarraitzen dugun guztiok entzuteko. Horrela, feminizidio horiek amaitu behar dutela aldarrikatu zuen kolektiboak. Eta agintariei, naiz eta badakigun oso inplikatuta daudela, beste babes puntu bat eskatu zieten. Urtero izarrak batzen jarraitzen dugu. Eta epailek, poliziek eta fiskalek ez dute ulertzen matxismoa hilketatik haratago doala, salatu du Etxeberriak. Omenaldira bertaratu zirenen artean, Asun Casasola zegoen Nagore Lafajeren ama. Gaztelu plazako zuaitzean izar bat ere jarri zuten bere izenean, eta hilketa horiek lehenbailen amaitu behar den gaitz bat direla azpimarratu zuen. Orain gertatzen den guztia jakin eta izendatu egiten da, eta lehenez. Etorri egin behar da eta egon hori aldatzen saiatu behar baita esan zuen. EH Bilduk jardunaldi bat egin du Nafarroko osasunaren etorkizuna eta Nafarroko gobernuak aurkeztutako osasunari buruzko foru legearen aurre proiektua aztertzeko. Osasuna herritarren kezka handienetako bat eta legegintzaldiko erronkan nagusietako bat da gogoratu du Nafarroko bozeramaile Laura Zanalek. Ezker subiranistaren aburuz legea aukera egokia da gizarteren egungo eta etorkizuneko beharrei benetan erantzungo dien sistema publiko baterantz aurrera egiteko. Eta sistema eraldatzeko borondatea berretsi du eta horretan parte aktibo izanik azken hilabetetan EH Bilduk lan handia egin du aurre proiektua hobetzen laguntzeko. Eta aurki gobernuari helaraziko dizkio bere proposamenak. Espero dugu kontuan hartzea eta aurre proiektua hobetu ahal izatea adierazi du bozeramaileak. Egun hau guztioi eta mila esker gure deialdiari erantzuteagatik. Gaur Euskal Herria Bilduko komunitateak osasungintzaz hitz egiteko jardunaldia egin dugu. Osasuna herritarron kezka nagusietako bat den heinean Euskal Herria Bildurena ere, gurea ere, eta horregatik eta zentzu honetan osasun lege berria legegintzaldi honetako erronka nagusienetariko bat izanen da. Testuinguru horretan Nafarroako gobernuak aurkeztu duen osasunari buruzko foru legearen aurre proiektua
aukera bat da, gure ikuspuntutik, gure gizartearen egungo eta etorkizuneko beharrei benetan erantzungo dien osasun sistema publiko bat diseinatzeko. Aurreproiektua hobetzen laguntzeko eta horretan eragiteko asmoz, azken hilabeteotan Nafarroa osoko osasun arloko eragile sozial, profesional nagusiekin bilerak egin ditugu. Baztanen, Tuteran, Lizarraldean eta hemen Iruñan izan gara bertako errealitatea, arazoak, kezkak hobe ezagutzeko. Egoeraren diagnostikoa partekatu dugu eta legearen zirriborroa aztertu dugu. Ordezkari sindikal guztiekin, osasun publikoaren aldeko plataformako ordezkariekin eta osasun bidea arduradunekin. Eta gaur amaituko dugu erronda hau, egindako lana gure oinarrekin partekatuz. Lan hori egin ostean ondorioztatu dugu lege aurreproiektuak alderdi positiboak dituela. Zalantzarik gabe aurrerapena dakartenak, baina hobetzeko tarte handia duela ere bai. Osasun lege berriak ondorengoei gutxienez irtenbidea eman beharko lieke. Osasun sistema publikoaren egungo gabeziak. Herritarron eskubideen gauzatzea bermatzea. Sistema publikoa privatizazioaren arriskuetatik blindatzea. Eta gaur egungo sistema sozioekonomiko eta demografikoaren arriskuetarako prestatzea. Legearen zirriborroan dagokionez, proposatutako aldaketa juridikoa beharrezkotzat jotzen ez dugula esanez hasi nahi dugu. Ez gaude ados erakunde autonomo izatetik, enpresa erakunde publiko izatera aldaketarekin. Aldaketa horrek hau ekarriko bailuke. Lehenik eta behin, Nafarroak eskumen historiko eta esklusiboa galtzea. Izan ere, lan kontratuko langileak estatuko lan legediaren mende egongo liratekelako. Bigarrenik, kontrola eta gardentasuna galtzea. Finantza kontrolerako tresnak funtsezkoak izan ziren, esate baterako, COVID-19 ustelkeria kasuak saihesteko. Eta azkenik, beste lurraldeetako esperientzietan oinarrituta ez du abantaila kualitatiborik ekartzen. Ez ditu egungo arazoak konpontzen eta osasun pribatura deribazioen kopurua handitzea dakar. Batzuk modu interesatuan osasun sistema publikoaren ereduan agortzeaz edo krisiaz hitz egiten duten bitartean, farmazia industria esate baterako, osasun sistema publikoa ongizate estatuaren eta gure bizi kalitatearen funtsezko zutabea da. Egungo arazoak konpontzeko sistema publikoaren egituran, antolaketan eta kudeaketan jardun behar dugu. Osasun departamentuaren eskumenak baliaraziz. Ildo horretan, foru legearen aurreproiektuak jasotzea proposatzen dugun funtsezko 5 aldaketa identifikatu ditugu. Osasun sistema publiko unibertsala bermatzea, Nafarroan bizi diren pertsona guztientzat. Lehen mailako arretan, prebentzio orientazioan eta osasunaren sustapenan oinarritua. Bigarrena, sistema publikoa blindatzea. Sistema kapitalista neoliberalak bultzatutako privatizazioaren aurrean. Rebeka Esnaura Kultur, Kirol eta Turismo Kontseilare Iruñeko planetarioan izan da. Sute bat izan da eta bertatik bertara ezagutu nahi izan ditu eraikinak jasan dituen kalteak. Bere bizitan, kontseilariak deitoratutu egin du gertakaria, baina ziurtatu du planetarioa azken hilabete hauetan murgilduta zegoen prozesua bizkortzeko aukera gisa balioko duela.
Proiektu eraldatzaile eta disiplina anitzekoa, Nikdoren egoitza bizi berrituko duena eta hiriko eremu hori dinamizatzen lagunduko duena, non divulgazio zientifikoa bere jarduera oinarritako bat izanen jarraituko duen beste disiplina batzuekin batera. Gripearen uin epidemikoak goranzko bidean jarraitzen du foru komunitatean. Urtarrilaren 6tik 12 bitarteko astean, Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren zaintza epidemiologikoaren azken txostena jasotzen duenez, gora egin dute arnas infekzio akutuak. 888tik 1069 100.000 biztanleko eta gripe sindromeak 157tik 242 100.000 biztanleko. Hau da eragindako konsultak. Halere, institutuan diotenez, gripearen eragina minimizatu egin daiteke baldin eta herritar guztiek batez ere sintomak dituzten personek prebentzio neurri batzuk hartzen badituzte. Hala nola arrisku taldeen eta talde kalte beren txertaketa, maskararen erabilera eta eskuen higienea. Iruñeko udaleko gerentzia eta hirigintza batzordeak bisitatu ditu pasaden abenduan Abejera Serafino Labe eta San Juan Bosko kaletan egin ziren berrurbanizatze eta asfaltatze lanak. Lanetan Abejeras kaleko bide zorua birgaitu eta bidegorria zabaldu da. Lehen bat kakotx 7 metroko zabalera zuen eta obren ondoren 2 kakotx 5 metroko zabalera du. Gainera, gutxienez, bat kakotx 0,5 metroko babes banda izanen du. Asfaltatzen lanez gain, Serafino Labe eta San Juan Bosko kaleko hainbat oinezkoen pasabidea hobetu dira Rinaldi multzoaren ondoan. Obrei eskei 30 aparkaleku plaza sortu dira Abejeras kalean kendu zituzten 30 plazak berreskuratzeko. Obrak azaroren 11an hasi zituzten eta 3 faseko 45 eguneko epean gauzatu dituzten. Lanak, urbanismo taktiko Pamplona AB enpresak adjudikazudunek Lakuntza Hermanos, Igoio Señalizaciones eta Asfaltos Bihurrun S.A. egin dituzte. Aurrera doaz erreginaren aldapan 2 noranzkoko bidegorri bat egiteko lanak, hirigintza gerentzia kalea berrurbanizatzeko oinarrizko proiektu bat onartu berri du. Lan hoiek erreginaren aldapa osoari eraginen diote. Juan 23. Plazatik hasi eta Gipuzko etorbidearekin bat egiten duen tokiraino, bai eta kartzela zaharreko Orubea mugatzen duten 2 bideen zati bat ere, San Roke kaleari eta Larraina multzoari. Bizikletentzako azpiegitura 2 noranzkoko bidegorri bat izanen da, 3 metroko zabalera izanen du eta gainera, Takonera kalean eta Kosterapeko pasealekuan dagoen bizikletentzako azpiegiturarekin lotuko dute. Proposatutako bidea egungo galtzadaren maila berean eginen dute nagusiki, Arekiko paraleloia bide osoan. Oinarrizko proiektuak aintzat hartzen ditu oinezkoen irisgarritasuna hobetzea eta klima aldaketa arindu eta ari egokitzea. Erreginaren kalea eta Larraina multzoa berrurbanizatzeko lanen oinarrizko proiektua 2.131.994 euroko aurrekontua izanen du guztira, beza barne. Plataformak elkartaratzea antolatu du hotz bolada betean inork ez dezala kalean lorik egin aldarrikatzeko. Izan ere, temperatura hotz honekin 100 persona baino gehiago bizi dira kalean. Nafarroko gobernuak eta Iruñeko udalak ez baitituzte larrialdiko baliabideak aktibatu. Horregatik, larrialdi humanitario hau lehen konpontzeko eskatu diete gobernuari eta udalari. Momentu honetan jende asko Iruñan dago kalean. Ez daukate jantokirik asko, beste batzuk bai, baina kalean daude. Eta aterpe honetan plaza asko libre daude. Eta horregatik dagoen hotzarekin harrituta gaude eta eskatzen dugu aterpea irekitzea. Aldatu dute duela gutxi protokoloa eta urte bat baino gutxiago Iruñan daudenentzat ez dago aterperik iaia inoiz. Oinarriak oso estriktuak dira eta dagoen hotzarekin ez dute aktibatu protokoloa. Orduan horregatik eskatzen dugu aterpea irekitzea. Hementxe ohe pilo bat daudelako eta
Iaz ere, ireki zuten Damas Apostolika Aterpea. Orduan eskatzen dugu, bai udaletxeari eta bai gobernuari, zehose egitea, emergentzia humanitaria batean gaudelako. Haiek dira pertsona gu bezala, eta ez dago humanorik horrelako egoeran kalean egotea ezer gabe, les tratamos como animales, como a bestias. Gainera, batzuk, asko esan dute oso bide gorria ona ailegatzeko, oso gaizki pasatu dira, eta hemen horrela jasotzen dugu, eta gainera, historia da hementxe behar dugula haiek gu ez dugun, nahi ez dugun lanak hartzea behar dugu. Eta batzuk daude kalean, eta joaten dira ikastera fontanero edo sukaldea, behar dugulako gero, legalak izan eta gero. Oraintxe, gehienak daude paperari gabe, eta kostatzen zaie urte batzuk lortzea.